Ni Alex Goiti handiana, Goiti izena jokatzot, hogeita bost urte daukaz, da bueno, normalin temporadako parte gehixena, Miamin egotena jokatzen, ja marenan. Egun bitxo egotea jokatzen, oso guraldi hona dukeu, egun libre asko, da bueno, internetako dogeun nahi gunetxeko denpori sobran dukeu. Izan, zarregotik, forsau asko eukitxo guz. Ordu hori hobetu bitan gauzo bat da, azken baten nahi baripe adapta dutxeza. Da izan, reboti nire faio handizinetariko izan lehen, eta bueno, apurka-apurke, mejoretan jogoa. Izan, pentsetu berez deportioko frontoie, nire jokorako ondo torribiko jaten fronto bat dala. Baina, bueno, usteak etandik etorren azelako edo neuna bilen diferente edo gaitxia, baina izan oso komodoen abil. Hauxe dauke pixkate kostetan, baina, bueno. Ia, gaurko ensaiu zelan doien. Egitxoa zen bien ensaiutan oso galdute sentidu izena. Etorren izan hona ensaieta, barriro beste gauza bat, beste deporte batez, baina bai, totalmente modalidade diferenti. Bai. Martxal? Bueno, ni pentsetot gure grupu dalako gorrena, da ez dauket dudaipe. Ni pentsetot gogorrenak urrizti bazkei zela, ikusitxe gaina zelako dinamika batetik datozen. Gu geuri itxemagu, daure pegun eskazen bat eukibiko dabe, emongo gu gerri. Da saki neongo da klabi. Lortzen modu saki kentzi da rebotik aprobetxetik, ni pentsetot emongo gu gerri amengo torneun. Hor, kauxek raut. Einaut, preparo baritxe guruk. Sake bi pareta, kosus gordeta hori prepareta edo... Bueno, bi pareta eta biko di. Ezkenengo semifinale tolantzi pasau ginen. Hiru bi pareta eta nebazan. Johanek ez dut bigarren asperoko, osake barrera eta bitez egiten. Eta neban da tango. Amal laune, da biata eta guena, irugarna batzan bida. Batan eban irugarna, tanto eta zeta irabazi eta semifinale eta pasau ginen, bai. Honek ez dauka presiorik, edo zein momentutan motatizu eta kale edo bale izaten da honekin. Epa! Ona! Se marcha? Barixiko nubetu joa. Tensiño izarte zaren da, prakazurixe jazte zurien diferenti ziren. Beste arranke bada, beste tensiño bat, beste gogo bat.